Zuk esaten dezunean, emakumeen gaiak gehiago erabiliko bagenitu edo emakumearen rola gehiago txertatuko bagenu gaietan ainonak izango zinaten? Ba, seguraski ez, ze nik da nire sensazioa, eh? Seguraski nik aibidez sinesten dut eta pentsatzen dut guk gure maskulinitatea landu beharko genukela, eta niri ere maskulino izateak modu negatiboan eragiten ditela. Eta adibidez oso nabaria da mundu sentimentalean. Ba, niri izugarri kostatzen zait sentimentuak adieraztea, izugarri kostatzen zait kariñoso izatea, izugarri kostatzen zait gertutasuna. Ba, ez bagituztelako horrela ezik. Eta... nik uste dator, eta ja autokritika hain gure burueri, guk bebadeko gule komplejo txiki bet neskok. Askotan, pentzeu izen dugu, gure gaizeri buruz berba egiten dugunien jenti aspertu ingo dugule. Baina orduan esaten duzu, klaro. Dina torrona, eta igual gogoa dekot, ez dakite, adibide mozolo bat ipiniko dut, baina ba depilazioari buruz. Minekien deuela, lazerra, ez dakizar, eta esaten dut, bai, klaro. Eta bigarren bertzoan, jente geizen egongo da, bera begire, txistu ejoten, ian osa maitzen duen, eta komplejo hori nun baitetik ezarri deuzkue gure gaizek, edo gure gaitzat hartzen direnak, zesteki ezetan guriek izen, ez direla interesantiek. Eta nik uste dut hor, ba, salto hori deko gule guk emoteko, ez? Gu gure burueri, kendu bier deutze gule komplejo hori, eta zenbait gairi buruz, bilur barik berbain, ze uste dut, bueno, ba, futbolari buruz berbetan, 1000 aldiz eta bat gehiago jenti espada aspertu, ba, gure gaizeri buruz besta aspertuko. Nik uste eta aspergarria izan laikela, eh? Por eso te saben beti horretaz lau ordu, baina, bueno, nik uste, no zelka. Nik uste feminidadea izan laikela gai bat, eta izan behar luke, baina ez inertziaz. Nik uste dut hori ez dala gaia izan behar. Hori agertu behar da gure bertzotan, gure rimatan, gure puntutan, agertu behar da hori naturaltasunez. Hori litzaken nire ustez normalizazioa, bueno, hori eragin in behar da eta ekarri in behar da ere bai, edo provokatu in behar da ere bai, ez da? Baina nire ustez ez du zertan hori gai eta helburu izan behar. Beti niretzat askotan txarrena da horri buruz kantatzen ibiltzea, eta hori azkenean ez da normalizazio bat. Izan laike salaketa bezala planteamento bat, edo izan laike reivindikazio bezala, edo baina ederrena litzateke depilazioa agertzea bertso baten barruan, ba zure unibertsoaren parte delako, eta etorri zaizulako metafora bat depilazioakin, etorri zaizulako txiste bat depilazioakin, etorri zaizulako ez dakiz zer. Uste trampa txiki bat daula, ze ba irudik femeninotzat jotzen dian gai horiei buruz, ez uste zuen, nik horri buruz kantatzea nuke bultzatzeko. Eta bueno, adosio nahi teke, baina eske beste buruz kantatzea denean, mundu maskulinoi buruz kantatzea denean, ez gea kontuatzen horri buruz kantatzen nahi gala. Osa, neutroa da, oi, zuk ez du perzibitzen. Milioika eta milioika eta milioika aldiz kantatu dugu buruz egitzai buruz, kasi sai oro. Bai. Baina guk ez dugu perzepzioa mundu maskulinoari buruz kantatzen ari gala. Eta kantatuko denu depilazioa buruz, orduan kontuatzea mundu guztia eta publikoa bai mundu femeninoari buruz kantatzen ari gala. Eta da, da markatua, eta da nekatu iteu, presentzia handia hartzeu. Neutra gara denek ezu nekatzen zen, ez da kontuatzen ere, baina zu mundu maskulinoa zitzen egitea. Zu depilazioa aipatzen badezu bigarren puntuan, eta ez laugarrengoan, bigarren puntuan nire percepziotik litzateke normaltasunaren planteamento batetik. Oan, laugarren puntuan, azken puntuan, ja, segun eta nola erabiltzen da, baina izango litzateke ja gai bihurtu. Baina, ados, batera, gizonen gaiak dira denon gaiak, eta denon interesekoak izan behar. Bai, ni hor, horrekin ados, nao. Emakumen gaiak dira, emakumen gaiak, eta dardun, aipatzen bali madia, kriston dimentsio hartzute, eta kriston pixua jendean burutan. Eta oso markatua gelditzen da. Ba, ez zuzen, elementu markatua dela, gauzalako neuteko da. Gaiak ezartzen ditugunean, edo gaien munduan sartzen ganean, ba, nola baiteko botere posizio bat, ez? Alegiak inkostienteki agian, mekanizatuta, baina, bueno, zu gizonezkoen ola ulertuta, gizonezkoen mundura zatoz, eta sometitu beharko zea gure gaietara.
eta integrazioa hortik bideratzea, ezta. Ta ordun, nik hor ikustet, adibidez, pixkat aurrera begira jarrita emakumearen papel bat izan leikela, oianak esan duen bezala, onintzak esan duen bezala, konplejuak galdu, baina garbi eukitzea botere borroka badala ere bai. Eta ni berso bazkari batean edo berso afari batean da honean, eta berrentzain ere kidea zein dan, futbolai buruz azte zaitenean, bani oso mutila izango nez, baina futbola ez de kontrolatzen. Eta futbolai azte zaitenean, segituan desbiratzen etortik gaia. Eta botako ditut bi hiru berso protokolario, eta segituan bilatuko ez beste bide bat ni kontrolatzen detena. Eta bihurtzen da borroka bat. Eta igual gero, koinzituko egu gai batean, non biok eroso gauden eta luze jardungo gen, ez? Ordu nik uste emakumearen papeleare ulertu behar dela hortik, boteretik. Ez, bueno, ba, izu gai hauek kontrolatzen dituzu, gizonezkoen plazan gauden, nahi dezuna, baina nina etor borrokatzera nire terrenora ekartzeko gaiak ere, eta nire ikuspuntutik kantatzeko.